Lur Errekondo osola naiz, 27 urte ditut eta herri jasotzailea naiz. Kontune hartuta, harriak azkenean pixo asko daukala eta errepikapen asko egiten diala entrenamendu bakoitzero, entrenamendu batetik bestera deskantsatzeko edo gorputza aldan fresko naukitzeko, gutxi gorabehera entrenatzen dugu astean 2 aldiz. Eta gero txapelketa aurretik, justo aste horretan aldan gutxina entrenatze dugu, intentsitate aldetik eta entrenamendu kopuru aldetik, igual bat edo egiten dugu. Eta hasieran esan dezuna indarran aldetikan importantia daukitzea, baina batez ere teknikoa da importantena, indarrak azkenean geroz eta pixu edo errepikapen gehiago egin gastatzen juten da, eta orduan teknikoa berda ondo landuta eduki hortik tiratzeko. Ez dakit nik nola guain arte nire aldetikan entrenatu izan duten, nik uste dut baietz importantia dela aerobiko adibidez lantzia, zehaztuke bestela nekatzea erresa da, auspo aldetikan erritmo bat mantentzia beharrezkoa da gorputz sano edo potente bat eduki horri aguantatu izateko. Orduan aparteko prestakuntza bat oso garrantzitsua da. Ni hasi berria naiz, eta ez dakit askortaz, baina nik uste baietz. Nik uste azkenean norbeak badakila bere gorputzak nola funtzionatzen duen, fresko goeon edo kaina gehiago sartu parranda aldetikan edo seguntze ohitura aldetik, janari aldetik eta gainontzeko ohiturak, orduan norbeak pixkat ikusi behar duz ohitura hartzen ditun, eta baina nire ustez oso garrantzitsua da txapelketa baten aurretikan ondo zainduta egitea. Ikusita aurreko txapelketak igual udaran eta izan dianak, nik uste eta foro aldetikan igual ez eguneko eguna, baina nahiko beteta egon izan diala, justo azkeneko hilabete hauetan ez. Eta nik uste aurrera begira ja foro kompletua ikusten dela izan lehikela. Nik uste baietz. Ja normalitate hortara bueltatzen nahi dela pixkat egoera, bai kirol hontan eta bai beste kirol askotan ebai ez. Eta nik uste normalitatera bueltatuko dela zentzu hortan. Utzi eguneko egunan ez dut utzi, baina lesioengatik. Azkenean 16 urtetatik hasi naiz lesio gogorra gaukitzen, operatu berri izateko aina eta asko pasa ditut. Ez dakit, 5 aldiz nago operatuta belaunetatik eta sorbalda ere operatuta dakat. Eta sorbaldakin honitzen 3 urte lesionatuta eta belaunakin azkenean nire tonika izan da jolastu pixkat, lesionatu, rekuperatu, jolastu pixkat, eta topena honian orduan lesionatu eta erritmo hori txikitan edo gaztetan mantentzia badakazu, baina ja edade bate iristezteanean ez ja fizikoki bakarrik baizik eta baita ere zure bizitza aldatzen doalako, lanen hastentzea, gurasoen etxetik alde egiten duzu, eta, karo, ezintzea, ez bajak eskatzen beti, ze aparte ez duzu lan fijo edukiko denbora luzean, baina bai zuke beste bizitza bat hartu behar dezulako norabide edo zure helburu bezala ez. Eta gero noski osasun aldetikan planto inbernulako. Nik gutxio naiz plaza, baina hona izena bintzat nik kriston giro polita ikusiet, eta asko gustatu zait. Ez dakit, justo nahi tokatu zaitelako baitaren ere eskolako jende gehiago plazaratzia, justo egun hortan edo, baina lehiakortasuna badago, noski, azkenean kompetizio bada eta zu irabaztea zoaz. Baina naiz eta lehiakortasun hori egon laguntasuna oso nagusia da, elkarren artean izugarri animatzea, eta niretzako hori oso polita da. Azkenean, familiarteko osasun giro polita sortzea eta nahiko goxo iritze zait. Oraingoz ez dakat itzordurik usurbilen. Ondo dengo zen, egia esan festetan edo plazaratzea berezia izango zen, baina oso polita. Eta ez dakit, deitzu baiate guztia jongo naiz. Piskat lotxatuko naiz seguru eta orduri jarriko naiz, baina polita izango. Nahi gehien gustatzen zaiten harria oain arte probatuta izan da bola. Pega erabiltzen da, baita ere eskubaloian bezala kola moduko zea bat erabiltzen da, eta piskat lotura piskat badauka. Hoi da gehien gustatzen zaitena, baina nire erronka handina da kubikoaz ez
zailena iteana kubikoa da, baina gure entrenatzailea Jose Ramonek esatuen bezala errexena, behin ikasita errexena hau da. Eta, bueno, pixkanaka trukilloa errapatzen nahi naiz, orduan hori bai asko gustatzen zait. Bai, nire ustez eta agerikoa da, nahiko kirol maskulinoa izan dela baina arte, azkenean ikusi dian perfilak beti izan da gizon indartsu handi bat, eta emakumeak gutxi ikusi dira, nahiz eta egon izan duian, baina gutxineko izan da. Eta nire ustez orain, ja pixkat perfilak aldatzen doaz, normalian bai izan da, familiko, zain nola esan, segida izan da, askotan, baina gero nola eskolak ere bai ireki dian, baizetako eskola, ostola zanak bai, orduan, jendeak ere bai apuntatzeko, zain nola esan, apuntatzeko aukera izan du, probatzea juteko, edo eta bar. Eta, bueno, alde hortatik behintzat, jende berria eta normalian ikustez dian perfilak ikustia, horren irustete bai bultzatu dula. Gerozetan eskak gehiago ikusten dira baita ere, hori guain pentatroiaetan, jende desente, aizkoran de bai, jende gaztia dago, harri jasotzen de bai. Orduan hortatik nik uste herrikirolak pixkat bueltat ematen nahi diala perfil aldetik, bai ikuslego aldetik eta bai parte hartzaile aldetik, ez? Eta guk eukideun harrera, nik behintzat txapelketa bakarrean egon naiz, eta harrera, nahi harrera polita iritzu zait, eta gero bakoitzak azkenean jakin da ze perfiletako jendia dago, normalian helduak diala, zarrak diala, ez? Behaiek ere bai tradizioa oso markatuta dake, eta ikusten bali mago neska bat, ez dakala ez gorpuzkera eta ez itxura harrila jasotzeko, haunek harrila jasoko aldo nahi bat ematek esatzean, bai. Eta, bueno, ikusiko ez zu, ez? Ez dakit, perfiletik ateatzea ere bai ondo dago, eta gehiago deitze igual atentzioa ere bai, eta, bueno, bai. Nire jarduera, ni naiz gizarte hezitzailea, ofizioz gizarte hezitzailea naiz, eta orain gizarte langintza naiz ikasten bai, eta nik iten dut lan harrera pixutan gaztiekin, bai, diputazioan esku dauden gaztiekin. Bai, nik uste bai, oain harrera jasotzen bezala, dena etapak dira, ez? Bizitzako etapak zure bai aldatzen zoaz, eta gusto eta behar eta desioen arabera mugitzen naiz. Ni oantxe gustoan harrera jasotzen, baina aurrera gongo naiz gustoa eskalatzen, edo beste dozen kiroliten. Eta bai, nire bizitza ikustet kirola lotuta noski, ja ez, igual hain kompromiso potentiakin, baina bai, noski baietz. Zenbaki bat? 18. Kolore bat? Gorria. Kirolari bat? Kristina Neagu. Kantxa bat edo plaza bat? Gioriko kanpoa, pista. Pelikula bat edo telesail bat? Han Guizane. Liburu bat? La Confesión, Jon Griskamena. Abesti bat? Let the Bad Times Roll. Sare sozial bat? Instagram. Usurbilgo txoko bat? Plaza. Santitxaberak ala Sagardoguna? Sagardoguna. Oporretarako toki bat? Girona.